Kaixo, Nerea Sorondo naiz, beratarra, 37 urte ditut, eta herri kirolak bat ditut eta aizkolaria naiz. Gizonen mundua Gizonen mundua Alferri Erabat alferri Emakume bari Kaixo, zer moduz? Nerea naiz, hemen gaude Donesteben, aizkolaria naiz eta, hemen egiten dut beste lana. Pixkota aizkora nahi beharko dugu, entrenatzea tokatzen zait, así que, guazen mugairera nahi baduzue, guain tokatzen da, así que. Ni nintzen oso kirolaria, beti nire burua hori pixkot emakume handia eta kirola gutxi egiten nun, eta ez nun ikusten ere bizia kirol munduan, baina lagun bat bagenun aizkolaria eta haren bidez trontzan hasi ginen, neska talde bat. Eta ikusi nun ongi egiten zitela, nik nun indarrakin eta horrela, trontzan hasi ginen eta gero ja aizkolara pasa ginen. Inguruan ez dago aizkolari askorik, egia da gure herrian baten bat badago lagola, baina ez dut olako afiziorik izan kirolari inoiz ere. Baina, hoxe, lagun baten bidez hasi ginen eta gero engantzatu nintzen, eta ja ezin izan dut utzi, ja 13 urte edo 15 urte daramatzat aizkorin. Bertze lan bat, nire rutinan barrenin beste lan bat dago, soldata ematen ditena, zen aizkora garestia da, orduan lan egin behar dut, baina gero aparte saiatzen naiz astean 3 edo entrenatzen, orduan nire bizia pixkote entrenamentu ingurun joaten da. Ez dugu data aizkolarien txapelketak urtean zehar egiten dire, ez dugu data finkorik, baina egia da bi txapelketa ofizial bat adibidez Santo Tomas egunekoa, Donostien egiten dena, hori urrezko kopa garrantzitsua da guretzat, eta gero Euskal Herriko txapelketa, hori izaten dela urrian edo horrela. Gero territorioka ere txapelketak egiten dira, eta Nafarroan adibidez San Ferminetan beti daukagu aizkolari txapelketa. Oain arte oso ongi biltzen ditzen, aurretik dena, baina oain eska oso indartsuak sartu dire eta oain atzetik ibiltzen naiz. Egia da, urte gutxi daramatzeagula txapelketak egiten, pentsa zenbat urte daramatan herrikiroltan, baina 2018an egintzen lehenbiziko txapelketa Euskadikoa. Eta Euskadiko lehen 3 txapelak neriak dire, eta azkeneko 2 ez. Eta Nafarrokoan 2 urte daramagu txapelketak egiten, eta oraingoz 2 ere neria dire. Así que, ez dut kexatzerik. General, aizkoran, bai emakume, bai gizon izan, inbertsio handia dago, eta zaila da aizkoran hastia, eta zaila da aizkoran puntan egotea, zen gastu asko dauka, aizkora garestia dira, egurra ere oso garestia da, baina nik uste emakume izan eta aukerak zailagoa direla, ez? Igual aukera gutxixego ematen zaizkigu, eta guainik gehiago dedikatu behar duzu. Nik suerte handia dut, zen herrikirol talde batian nago, eta nire entrenatzailea, Patxi Larretxea, berak mendian egiten du lana, eta egurrak berak ematen dizkigu. Eta aizkorak ere, nik orain dela urte batzuk arte ez ditut erosi behar izan, zen bera eta bere anaia aizkolaria handiak izan dire, eta beraiek eguain ez dire aritzen, baina guri erakusten digute, eta bere aizkorekin aritu gara orain arte. Eta beraiek inbertitzen dute guk ezin duguna, ez? Orduan, aldugun bezala beti ere pixkot irabazi, eta orduan aizkorak erosi, eta horrela ibiltzen gara, baina ekonomikoki ez du konpentsatzen. Pixkot gustatzen zaigulako aritzen gara. Orain dela urte asko hasi ginen, lehenagotik ere baziren emakumeak aizkoran aritzen zirenak, baino ez txapelketa giroan. Beti aitzen ginen, pixkot gizonen arrimoan, ikusgarritasuna, jendea harritzen zelako plazatan eta gu horrela ikustea aizkoran, eta orduan pixkot konpainia egiten ginen, ez? Beraiek moztu eta guk 4-5 aizkoraka da eta kanpora, baina guretzat hasiera horiek ere ongi zeuden. Nola etzagon txapelketarik ez ginen gehiago entrenatzen, objektibo klaro bat izan arte, ez?
eta pixkot kosta zen, pentsa 2018an izan zen orain dela gutxi, lehenbiziko txapelketa, eta 3 emakume ginen, justu bestiak beldur ziren edo ez zeuden horren prestatuak, guretzat zaila zen lan handiak ziren aizkorean, gu beti bestien arrimoan aitzen ginen, orduan gu honek aizkorin aritzia lan horietan kostatzen zitzaigun. Orduan lehenbizko urtean 3 ginen, eta aurten ez, 2023an adibidez, 15 ginen, eta gainera 3 baja, beste 2 amatasunakin, erran izut, ze aldaketa egon den horrein urte gutxitan, ez? Eta horrek postasuna handia ematen du. Lehen txapelketa bat izatetik urtean, oain 3 txapelketa dituzu, bertze kanpeonato pribatu batzuk ere egiten dire, orduan baduzu motiboa urte guztian entrenatzeko eta pixkot hortara dedikatzeko gehiago. Nik herri kiroletan urte asko daramatzat, 13 edo 14, aizkolari izaten ez dakit zehazki zenbat, baino igual 7 bai. Baino ja serioxo hartu ginen azkeneko urte horietan ikusi ginulikan irtera bat bazegoela eta hortara ongi plazaratu nahi ginula txapelketatara eta gure lanak ongi egin nahi gituna, orduan urte gutxixego. Baina, bueno, aizkolari gauza hon asko izanen ditu, niri denak onak eman dizkit. Talde oso sano bat, agitz giro euskalduna, eta gero kirol guztiak ematen dizutena, ez? Autoestima hobetzea, ez dakit, lagun berri pila bat, toki asko ezagutzea, eta niri gauza on asko eman dizkit. Bueno, etorri gara, hemen Oronoz Mugairen gaude. Hemen entrenatzen dut nik, eta nire taldeak, hemen 8 modali daude herri kiroletan, denak ez ditugu egiten, baina asko bai. Trontza, txinga, karri jasotze, aizkora, tarteka igudia, eta, bueno, gain ez zaizkit gehiago okurritzen, baina pila bat, bai. Eta hemen pasatzen ditut etxean baina ordu gehiago. Astean 3 edo horrela etortzen naiz, gutxienez, eta batzutan afari batzukin ere bukatzen dugu goian. Pabelloi hau gure entrenatzaileena da, Patxi Larretxeana, berak hemen bere laneko trasteak ere ukitzen ditu, eta gauza gehienak beriak dire, baina badakit norberak bere aizkorak ere ekartzen dituela, harri jasatzaile bakoitzak ere bere harri espezifikoa ditu, orduan bata besteari laguntzeko eta trasteak hemen izaten dire, zen denak desberdinak dira, aizkorak ere bakoitzak norberan kiderra luzatasuna, pisua eta gauza desberdinak dituzte, baina hoxe pixkot esku bat botatzeko eta denak batera egin behar dugu. Aizkolari munduan gehienak taldeka ibiltzen gara, ez delako agian korrika bezala, ez? Zu korrika bakarrik entrenatzen duzu, baina aizkoran bai egurrak prestatzeko, bai jasotzeko eta egurrak ematen dizkigunak eta denak laguntza behar dugu. Orduan, nik nire taldean parte naiz eta guk egiten dugu exhibizioak eta elkarrekin. Egia da guain eska gutxi gaudela aizkoran talde hontan, baina lehen denbora batin baginen. Bertze emakumikin ere kontaktua badut, noski azkenin urte guztia pasatzen dugu beraien kontra konpetitzen, edo elkarrekin kotxean joaten gara herri txikitara eta orduan erlazioa badugu. Gutxi gara eta denak batera egon behar dugu, klaro. Eta, azkenin hor kulertu behar digu hobe, ez? Aizkolari batek bestia baino. Gehiengoa gizonezkoa da, tradizionalki hola izan delako, baino lehenago komentatu dut ere, oso azkar heldu gara gora. Azkenin, guain arte ez digutelako bisibilizaziorik eman, edo ez garelako agertu plazetara, eta guain atoda letxe joak gara, urte gutxitan asko igo gara. Orduan, klaro, lehengo gizon horiek orain erakusten ari digute aizkoran, guk ez dugu emakume aizkolarik esan guri erakusteko bezala, baina gu izango gara, gero beste emakume irakutsiko diotenak, orduan nik uste dut bideo honen joki garela. Matxismoa nik uste dut ja ez kirolin, ez? Alde guztietan dagola. Ni hasiera batin, sufritzen nun, jendiaren kritikakin eta publikoak pixkote epaitzen dizulik eta,
Eta gerora ikasi nun, ja plazaratzen zaren momentutik besten aurrera, pixkot kritika hori edo jaso behar duzula, zen ikusten dut mutila aizkolariari ere egurra ematen diotela publikokuk, orduan, ja bertze modu batera ikusten dut. Ni baloratua sentitzen naiz, jendiari gustatzen zaio emakumeak aizkoran eta horrela, orduan, zerbait izan sufritu zanen dut, baina guainola burutan ez daukat zerbait espezifikorik erratetik, ze min egin ziten horrek edo. Egia da, hasiera hortan, gu geun ere ez ginela suinesten gure buruangan, orduan pixkot besten harrimoan joaten ginen aizkoran, baina guain ja gure lanak egiten hasi garen momentutik, konparatzen emakume bat bestekin eta gure denborak mejoratzen, egurrak erozta hondikoak ere mozten ditugu, orduan ikuste sinesgarritasun gehiago dagoela guregan, ez? Eta konpetizioak ja bertze seriotasun batekin egiten dire, eta nozbait ere oroitzen naiz, detaile itxusiren bat edo, bai, akordatzen nahi beti azazkalak margotuak eramaten ditut, asko gustatzen zait, eta oroitzen naiz batek mikrofonotik, ez dakiten, exibizion bat galdu egin nun, edo atzeti joan itzen, edo lako txorradaren bat. Eta mikrofonotik aurkezleak errantzun, gaur nereak ez du irabazi, azazkalak margotuak ditulako. Eta nik oso gaizki hartu nuen, erran, bueno, hori nola datek eta joan itzen da, eta karga hartu nian, eta bai, broma bat zan, eta bai, broma bat zan, baina gizon bateri hori ez zinon errango, gaur galtzak beltzak ekarritulako, edo zinta arroxa ekarri dulako, edo gauza horiek, eta hori naiz karga hartu niola, bai. Bai, hemen gizon pila dago, eta hori dagokigu, erran dizuten bezalan, eska ez dago aizkolari emakumerik erakuslerik, guri erakusten digutenak gizonak dira, eta dena ikasi behar dugu, zen beraiek dakite benetazko teknika. Ni bai, eroso sentitzen naiz, egiarran oso ongi tratatzen diate, beraiek ere baloratzen dute dibertsitate hori, emakume eta gizonak ongi konpontzen gara, eta ni gustora nabil. Bueno, hemen dugu nire aizkorak, nire kaja, nire kutxa. Hemen oso aizkora honak ditut. Hobenak hemen gorretzen ditut kutxan eta gero entrenatzekoak pixkot bertetokin. Bi aizkora bota ibiltzen ditugu, bat kanpoko, handixegoa dena. Txoin, erakutsiko izan. Ikusten duz, hau aizkora handixegoa da, filo handiago du, karga ere bai, batzutan jartzen du ze karga duen. Eta kanpoan aizkoran aritzeko aizkora handiak ibiltzen dire. Eta gero aldatu egiten dugu eta txikixego bat. Arintxegoa, luzexegoa behar badak, iderra. Eta ikuste duzu filo ere txikigoa dela. Eta izaten ditugu bi edo hiru kanpoko, desberdinak direnak. Segun segur klase dugun, gogorragoa edo bigunagoa edo adarrak, aizkora aldatu egiten dugu. Hemen ikusten duzu hau adibidez, honek hemen ezakit burdina edo zer sartu daken, karga gehiago ukitzeko. Hartara, aizkoraka da handigoa ere bai. Eta holaxe, hemen nire aizkorak utjunenak. Eramaten dut. Konplexupeko garaia aspaldia pasada. Horrekatik entzun ezango dizudana. Euskaldun berria nauzu begirune osoa. Guere zerbait bagara, itzegidaz euskaraz. Euskalduna bazara, itzegidaz euskaraz. Aizkorak zorroztu, aizkorak zorroztu, aizkorak zorroztu, aizkorak zorroztu. Gutako bakoitzak artezan. Bueno, nik aizkorara dedikatzen naiz, baina azkenin hobi bat da, Bertzelanetan ari behar dut, diru irabazteko. Eta bai, ni erizainen laguntzailea naiz, etxez-etxeko zerbitzioan lan egiten dut, Malerrekako mankomunitatean. Eta lehenago, eroetxe batean lan egin dut 10 urtez, eta kajera ere izan naiz. Lan munduan, gure lanean espezifikoki, oztoporik ez denak emakumez gara, eguneko 89 emakumezkoak izango gara, eta justo kontrakoa ez, mutilak dire igual ez direnak sartzen lan hontara,
pixkot ez dakit emakumeak empatia gehiago dugulako, honekin jaio gara edo zaintza hori beti gure kontu izan delako edo hola sentitzen dugulako ez dakit. Baina bai, gehienak emakumezkoa gara eta igual mutilek dute arazoa lan hauetan sartzeko. Nik uste dut emakumeen papera herri kirol munduan orain oso ongi doa, baina asko mejoratu behar du oraindik. Ni pentsatzen dut emakumeak beti izan direla, azkenin pentsa herri kirolak lehengo baserriko lanetik heldu diren, ni ziur nago nire amonak eta bere aurreko emakume guztiak baina asko zindartsuak izango zirela eta bueno, erraz irabaziko zigutela guri. Eta anekdota bezala, ni pixkote ikusten emakumeak nola hasi ziren herri kiroletan, Lemizko emakumea plazaratu dena herri kiroletan sega postu batean izan zen gizon baten kontra eta plazaratzea etzen emakumean ongi ikusia plazaratzea gara hortan, baina bere gizonak animatuta plazaratu zen eta atentzio gehiago izan zuen emakumea galtzakin plazaratzea apostu bat bera egitea baino ez. Eta, atentzioa deitzen dit gauza horrek. Nik nire burua bai feministatzat jotzen dut eta nik uste denak izan beharko genula feministak ez, azkenin hori da bidea, gure seme alabendako denak berdintasun batean joatera. Hobeto egon beharko ginen gauza askotan mejoratu dugu feminismo aldetik, baina beste askotan iruditzen zait atzera egin dugula. Zendatuak azkenin emakume erailak eta gauza guzti hauek nik uste dut askorik ez dutela mejoratu. Ez dakit edo orain datu gehiago dauzkagun edo egitan berdintxu gauden, orduan nik pentsatzen dut zerbait garrantzitsua dela. Bai, oso garrantzitsua ditzen zait ikustaraztea, medioen aldetik batez ere. Horregatik nik beti eskertzen dut gauza hauek etortzen direlik. Zeren ikusten ez dena, gainera gaur egun, sare sozialetan, ez da existitzen. Orduan, denbora batetik aurrera gerozta gehiago agertzen gara, eta hori nabaritzen da. Ikusten da nola denbora gutxian askoz emakume gehiago gauden, aizkolaritzak ere aurrera egin du, egon zen denbora bat aizkolarik ez zelatetzen, ez gizonik ez emakumezkorik, eta orain telebistan eta pixkote promozio lan hori egin denetik ikuste hobera joaki dela. Bai, egia da desberdintasuna erlazioan emakume eta gizonekin aizkoran, ikuste dut dela gehien bat kompatibilitateangatik, ez? Nik nire ekipoko gizonekin oso ongi, baina agian bertzekin ez dut horren bertze, ez naiz horren beste plazaratu, aizkolari berdinekin, beti desberdinekin tatokaten, orduan ez duzu egiten afinitate hori edo laguntasun hori. Emakumekin bai, zen beti gaude elkarrekin, orduan nik uste lagun egiten garela eta horrik aurrera ongi eta mutilekin berdin. Oso garrantzitsua ez, herri kirolak ikusteraztea, ikusten ez dena ez da existitzen, oain sare sozialakin eta behar dugu plazaratzea eta gaina galtzen ari den gauza bat da. Eta gitz guria da, munduan ez dago herri kirol gehiago, antzekotasuna bai, baina gurea dena ez, oso garrantzitsua hauek ontzia. Nik zerrako izun, niretzat oso garrantzitsua da, karo, niretzat aizkola garrantzitsua da, orduan nik uste dut beharrezkoa dela, zen azkenin bakoitzak aukeratu behar dugu, zer egin nahi dugun, eta nahi duna sardela eta nahi duna ez, baina oso garrantzitsua da aukerak izatea. Lehengo emakumeik badakit ezin izan zirela plazaratu, eta, gu hemen gaude, hobekixego edo kertxeago, baina behinpin agertzen gara. Orduan bakoitzak deziditu dezala. Iruditzen zait, galduko den zerbait dela, herri kirola. Zen lehen diru asko mugitzen zuen, eta guain konpetitibitate asko zegon, eta mundu ere aldatu da, baina garrantzitsua da pixkot kulturalki eta mantentzia pixkot herri kirolak bestela galduko da. Oso garesti izaten ari da eta gerozta gehiago kostatzen zaigu maila on bat ematia. Aizkoren teknika bakoitzak pixkot bere modua izaten du mozteko, baina behar da, zaflana beti leuntxego izaten da eta zerzena zuzentxego. Nik markatzen ditut kortea zen askotan eskapatzen naiz, pixkot joaten zait dibujua eta gero ezin bukatu zibiltzen naiz. Egur honetan ikusten da hobe,
ikusten da nola eramen behar den bat gozoxego eta bertzia xuxenego. Hemendik arrotu egiten dugu egurra eta hemendik moztu. Arrotu eta moztu. Eta inklinazio hontan egurra mozten da erraxago. Horrela, jarda, arrotu eta moztu. Alde batetik sartzen dugu, gero fila ematen diogu eta gero beste aldetik bukatu. Eta zaflanak alde berdin egon behar du eta zerzenak ere bai. Egurra oso dibertsua da, ez? Egurra adibidez pixkot gogorra da, eta egia da, segun loditasuna, fintasuna eta karga eta dena, aizkora batzuko biak dire egur batzutan, bestetan baino. Aizkora hau lodia da, karga pixkot badu, orduan egurra lertu egiten du. Egur ona balin bagendun, aizkora finago batekin errazago moztuko zen, eta hau sobera pisutsu izango zen. Aizkora handia eta txikia ibiltzen ditugu, erran dizuet aizkora handia karga gehiago dula, eta kanpoko ezpala handia hauek ateratzeko errazagoa da. Gaino, hemendik aurrera barrura begira, txikiakin arinego izaten da. Kanpotik aizkora goraino igotzen dugu, eta aizkoraka da horrela joten da. Baina ja barrutik, ja beso luzean iten da, eta ja altura hontatik, gorago ez dugu igotzen. Orduan teknika pixkot aldatzen da, ez? Kanpoan edo barruan moztu. Erabiltzen duen egurra jaitxun beti, pago egurra da, egia da edozein egur mozten aldela, txopuak ere erabiltzen dire batzutan, eta badakit adibidez Australian eta beste tokitan, bertze egur klaseak ibiltzen dituztela, baina lanak ezberdinak dire, hemen Euskal Herrian aizkoran lan luzeak mozten ditugu, enbor pila bat, eta han beste tokitan kirol profesionala da, eta han egur bat moztera egiten dute, alik eta aizkoraka da gutxien, edo 25 segundotan, eta holako historiak orduan egur oso ona erabiltzen dute, eta txopo erabiltzen dute. Mundu mailan, Australian eta beste tokitan kirol hau profesionala da, txapelketa pila antolatzen di urtean zehar, de hecho, napar bat, Iker Vicente, mutila, joan zen munduko txapelketara eta Europakora barkatu. Europako txapelketara eta bigarren gelditu zen, guain dudatan nago, ez dakit ziur. Baina hortara desberdin entrenatu behar da. Lainoak urez betetzen diren bitartean, egoa izarekin batera badoaz, argi izpi bortitz bat. Bueno, azteko taben nien naiz ama, orduan lehemizko pertsonan ez dut bizitu, baina pentsatzen dut guainik asko dagoela lantzeko hortan, zen askotan iruditzen zait lanera bueltatzen diren emakumeak ere ez direla bueltatzen eguneko egun, eta kontziliazioa pixko saldu diguten zerbait dela, ez? Produktiboak izan behar garen hortan, bai ama izan da, bai lan eginta, bai denakin aurrera, baina azkenin doble lan dugu bezala. Bateragarria izan beharko litzake, zen denak behar dugu dirua, baina segun zen lanetan nik pentsatzen dut ez dituztela erreztasunak ematen. Azkenin, karo, enpresak beti ekonomaria begitzen dio, ez dio begitzen langilean ongizateari edo amaren ongizateari. Orduan, nik nahi dut edo pentsatu nahi dut mundu aldatzen ari den honetan, gerozta emakume gehiago izango dira goi kargu horietan, eta beraiek bere ikuspuntua eta bere bizipenak ere kontutan hartuko txustela emakumeari laguntzeko, amatasun horietan edo kontratazioetan edo diren bezala. Nik ikusten dutena herri kiroletan da, azkenin kirola guretzat hobi bat da, naiz eta bizi guztia hortara dedikatu hobi bat da, dirurik ez digu ematen, orduan lan egin behar dugu, gero bigarren planoan ama izatearen papera da, bigarrena da lemizkoa, daizut lana eta amatasuna da garrantzitsua da, orduan hobi hori ja hirugarren plano baten gelditzen da, ez? Eta ez bazara alietzen hori da uzten dena. Emakumeak okerrago, zen aurduan gauden momentutik utzi behar duzu, 9 hilaute gelditu behar duzu, gero gorputza rekuperatu arte, betxua eman eta gauza guztiak, hor ja urte bat erraz pasako da, minimo, orduan ja berriz etortzia, zerotik astea eta maila batera alietzera, horrek ordu asko eskatzen ditu, dedikazio asko, eta nik uste dute askotan utzi egiten dela. Batzuk bueltatzen dire, argi dago, baina bertzetuk ez dira alietzen, eta ulertzekoa da bai.
nere bizitzan beti Bai, gerozta emakume gehiago daude herri kiroletan eta behar dire oraindik gehiago. Adibide bezala, mutiletan 3 kategoria daude aizkoran, Euskal Herriko Federazioan, 3 kategoria, lehenbizko maila, 2. maila eta 3. maila. 3. maila irekia da, eta 34 aizkolari parte hartzen dute, gutxi gora bera, eta lehenbizko eta 2. mailan, beste 34 edo izango dira. Eta lehen erranduten bezala, emakumezkoak askoz jota, 25 gara, txapelketatan parte hartzen txugunak 12, 15, orduan guainik gerozta gehiago etorri behar gara. Nik ikuste dut ongi guazela, baino guainik lan asko dago. Eta egia da, pixkot, gerozta gazteagoak joaten dira eta mentalidade aldaketa bat badago, eta gerozta aukera gehiago ditugu, baino guainik asko lan egin behar da, lan asko egin behar da. Erabateko berdintasuna izateko herri kiroletan, pentsa, oraindik, nik pertsonalki, nik plazatan egon nahi dut. Ja, zenbat kobratzen dugun edo gauza horiek ekiparatzea, guainik oso urrun ikusten ditut. Baina presente gauden momentutik, gerozta aukera gehiago ditugu, ikusten dut udaletatik eta presentzia gehiago eskatzen digutela, ez dakit jendeagatik den, modangatik, espero dut moda bat ez izatea hau, zen moda pasatzen dire, baina pixkot feminismoaren mugimendu honengatik edo udaletan gehiago gaude, jendeak ere gehiago eskatzen du. Nik espero dut zerbait reala izatea, jendeak emakumeak ikusi nahi izatea eta ez izatea pixkot legediakin edo posture horrekin betetzeagatik, ez? Emakumeak nola modan gauden, feminismo modan dagoen, espero dut arrazoia gu plazan egotekoa egitan beraiek nahi izatea da eta ez ongi geratzeko bezala. Garai batean ni konfiantza falta asko nun ere buruakiko eta seguro mineingo ziten, baina gaur egun kritika horiek askoz gehiago erraten dute beraietaz, niretaz baino ez. Orduan paso egiten dut eta erranen nion molestatzen badizu zer egiten dudan edo arazon bat ikusten baduzu ni plazaratzeakin edo arazoa zuria da. Ez dakit abantailarik izango nuken, mutila izan da. Kompetitibidade askoz gehiago baik, zen mutil pila daude. Eta neska gutxi izan garen hortan, ni oso ondo ibiltzen itzen, eta guain ikusten dut gerozta emakume indartsua datozela, gerozta prestakuntza hobea daudela, eta orduan pixkondi atzera geratzen ari naiz, baino, ez, desberdintasunak ez. Aizkolari izan nahi du neska gazte bati, ni nire buruari ere alarrango nion, konfiantza izateko, bere buruagan, emakumeak ere indartsuak izaten algarela, ausartak izaten algarela, ez dudatzeko, segitzeko lanean, eri urte asko kosta zaita eskolari ona izatea, eta kaso ez egiteko bertzik erraten dutenari, bakotxak bere sena segitu behar dula eta bere pasioa. Eskerrik asko zueri oso gustara egon naiz, pixkot ikusi duzuen nire eguna eta nire pasioa zein den, eta animatzeko jendeari aizkora nahitzera.